Ni Mari Jose Barinagarrementeria idoetanaz. Jaixo nintzen, 1971ko urrixak 27. Urdinoleta Baserrixen jaixo nintzen. Zea osotako zazen eta zeba bajatzen zineten herrire kontetan. Bueno, gu Madalenaga auzokuok ez gaunken eskolaik eta ordun hango baserriko umedanak, ziantzaikuk, pertikekuk, kixonakuk, gu urdinoletakuok, gero urdinoleta bekuk, eta danok herriko eskola bajatu biherzete gendun. Itxurrino behantxe ingurun daukau, baina ordun momentun ez zeuen umeik, eta baina aurretipe, itxurrinon ume asko onzan zazoien arek ezin bertxure eskolara etorten. Arek beti jun izen zin Elordiko eskola. Elordi nauen eskola bat, eta han inguruko baserrixek eta itxurrinokuk, kateikuk, olabekuk eta danak Elordiko eskolan ikasiben. Bale, zuek zemat nebarreba zarie? Gugaz 6, 5 neska eta... Zuek zemat nebarreba zarie eta dano bajatzen zineten behera? Gugaz 6 nebarreba, 5 neska eta mutil bat. Eta laure lehenkuke alkarren segidakugaz, eta urtine bat eskolan sartu, eta danok alkarreaz eskolara. Eta gero beste bise gaztetxu hobedit, baina alkarre asko enzidu ginen eskolan, gaztekin be, gazten bisekin be. Zein zan etxe zenuten bidi eskola bajatzeko? Gu bajatzeko goitxi bera dana gaunken, eta etxe ostetik bajatzen ginen Urdinoleta bekure, beketxera, hane goitxi bera ugeitxa, da gero ugeitxetik igote gendun Montegaina, hase gaunken pixkati igoera etxue, eta gero zabe Montegainetik bajatzen ginen Bastalotza. Eta hori bai, egunero, oinetakuk aldatzen genduzen Bastalotzan, Petranien. Hane gaure etxetik erundeko oinetako zaharrak kentzen genduzen, eta han garbixek jantzi. Ze eskola, erberakuk garbi jutezin, eta baserriztakupe legintzen ginen, oinetakuk eta garbi eruten. Ze gero handeren jupe behitze oskundan oia zelako oinetakuk inde juten ginen, eta... Zein zen eskolako ordutegi eta numaz galtzen zen dut? Ordutegi goxin behatziztan sartzen ginen. Eta gero errekreu izetezan 11etan, eta ordu erdi batek utxen duen errekreu, eta guk ez, baina batzuk erberan da, dendi dauen lekun panaderixi zen ordun bet, eta dendit errekreun bazkok eroste ben ogitxuzko bat, eta txorizo Pamplona aldo sartu erdixen, eta eroste bana, ondo, eta besti, inbidiztan haute ginen ordun be. Eta gero, 12 arte haute ginen. Eta 12 erdiztan eskolatik urten, eta guk tia gaunken berritxun, bizizeten haitxan arrebie, eta guk 5 neskok, beti, eberdeiztan, beran ajuten ginen, eta haintxe bazkantze gendun. Eta nebik, beti, jutezan eberdixen, etxa, baserrire. Bazkaldu, eta ostabe bajatzezan, eta eskolan sartze ginen ordu bitxerdiztan. Eta ordu bitxerdiztako, beti gotezan, ostabe goitxi bera, lasterretxe ban, bai behera, eta bai goera bene, ibanin, bizkorretxe ban. Eta maitxu zer duten? Amaitxu lauter erdiztan. Lauter erdiztan amaitzezan. Eta gero, hemen erberakuk, olgetan gatzezinen lagunekin eta sasoin sasoko jolazak. Baloiaz, edo pelotiaz, opalaz, edo sokazaltun, edo mile eratara. Eta guk, jutaldixe etxajuteko, eta errekadupo egunero bide batez altzete genduzen. Eskolako motxilik argaute, liburukin, eta gainera, dendatxo bat egun hor,
Inezena eta Agustinena, danetatik gotezan, ogixe eta genero guztixe, eta guk errekaduken egunine bizan gauzie, eta eguneroko ogixe altza unbierzete gendun. Eta hori bai, bidin be, olgetan unbierzete gendun, auzoko beste lagunekin, eta kosta utxe jakun etxa alieti. Eta etxa beran lortzen bazineten bronki botatet zuen? Bueno, segun zelako egune eta zelako zezaso zan, bierra bauen etxine itxeko, eta gure esperantzi baukien laguntzeko, bai, pixkate azarratzen zan, aitxe azarratzen zan, inoz, baina guk ondo pasau bidin eta gaure erabiltzen ginen. Zein zan zuen irakasli? Ni sartu nintzen lehenengo parvulitos deitze zan, eta Elixako sakristixan emote ben eskoli. Ez dakit zein handerinon zan han, baina egon ginen Kasparreneko eta Bastalotzako eta Norberantzasoko umik, nik antxe lehenengoz, udebarri baten sartu eta igual 3 bati edo parvulitos. Eta nik ezigen duen, mi kartila eukitxe gendun, eta irakurten. Mi momuz etxetik ez gendun izebe, ez gendun etxin izarrik ezi, eta gero numeruk eitxen, eta olako gauzak. Eta gero, oporrak udan, eta setiembrin sartu nintzen nire beko eskola, kunitzen nire lehenko maile etxa, nire andereinu izen zen Mariluz Fernández Zorrilla. Zenbat urte zonke zan orduan? Eta orduneko zan, 6 urte etxeko urrixen. Bai. Eta hori bai, sartu nintzen, andereño bat hasi nintzen, eta 8. maile maitxu naban andereño bardinaz. 8 mailak emon itxun, beraz andereñoaz, Mariluzeaz. Beti andereño bat. Zer eskolatan nagoen zinen zuen? Non nagoen zure eskoli? Nire eskoli zen zen, lehenko udaletxe zaharran alderdi baten eskap, eta ez da alderdi mutilek. Lehenko udaletxe egon zen tokixen. Beko partin? Bai, beko partin. Bai. Eta gero, azkenengoko urte bisetan, 7. da 8. mailan tokau jakun, mistuk egin zin eskolak, neskak eta mutilek nahaztago egin zin. Kurso batzuk alderdi baten, eta beste kurso batzuk, beste eskolan, baina neskak eta mutilek alkarrazia. Bai. Eta zuek eskolan zartu horretik junbiarra izetu zenuten bizeta eta gero karalzo izan? Ez, nik nago lakoik ezautu. Nire aizta paizarrenak, ez dago 3 urten aldi dago bakarrik. Baina arek hori da nahi zautuen beste andereñoaz. Leoneko andereño bat eukiben, Maripaz izeneko, eta arek Karal Sol eta hori da nahi zautuen. Bai. Eta zuek izenuten kantukan? Ez, guk ez genuen kantek. Ez. Hau etorri zan, hau maistri hau gazte-gazti etorri zan, eta zan modern. Bai jantzteko eran, eta beran izakeri be modernizen, gaiztu be bazan, edo sorgin txupiskat, edo gogorra be bai, beran guztoko alunak eukizitxun begi honez ikuste zitxunek, ze lora politxek eta sasoien kalak eta erutotza zen ramuk eta berai guztau asko, olako ramuk eta lorak eta eruti eta, erek izetezin beti ondo ikusitxekuk. Eta beste batzuk, berak naiz eta umio naizen, berak pentsaten zigortuen bibala, igual beti zigortzen egongo zan, edo ez dakitz, berez izan pixkat, zorgine pixkat. Ni nauk egiz ezan, ez dago rekuerdo txarrik, nik hartuko naban bestien baun plastadit, ze tableru iratate banarek, kastigo moduen eta naiz eta izer jakin ez eitzen, bera parako zen atzako partien, da zokete esan, da emongotzun regiliaz buruti behera, eta etxe ban, ondino be, humila huesa. Eta bilurrez hartze ban. Baina, asko ginen, igual 40 edo izaten ginen, lehengo mailatik 8. maila arte. Txikixenak aurrin otezin, beran aurrin, eta nausix hauek, gero eta atzeraua. Eta, eta...
zuk amaitu zen nun 14 urtaz, eta gero zure aiztek Marisabelek talazne jarraitzu ben, baina pur bate horre alatu izan eskoli markina junbierri zen zane alazne. Bai, nire aiztak, Marisabelek eta alaznek, gaztetxu hauek, eta are pasau jakuen, alaznek laugarren mailie ibanin, bosgarren mailie itxeko aukereik ezan egon berritxun, moztu eiben. Aldaketak tozen, eta ordun berritxu zeuen preparaute, bosgarren maili, 6garrena, 7garrena, eta 8garrena moteko. Ordun, urten emiertzeben bisek hortik. Eta danak urte ben, laugarren mailera arte mantendi duzen, da beste danak, edo Ondarruko eskola, edo Markina beko benta. Eta gurik juntzi, Markina beko benta autobus hartzen berritxun, eta bertan bazkaldu, eta Markina beko benta. Eta ni erderaz kezina bantana, eta arepe, Markina juntzinin, ondino, azinatura guztiak erderaz emotez itxu esan. Eta ja, bigarren urtin, nera iztagaztik alaznek esaten dau, berak, asinaktura bat ipini bela euskera. Frantzesez bemote ben, inglesa beste pixkat, eta euskeri be komo asignatura eukiben, liburu. Eta berantzako izen zan gatxa, euskeraz legitzi, eskribitzi, euskera batu sartu zen, eta berak euskeri ondo ekixen, etxeko euskeri, herriko euskeri. Baina hori euskera barrixoi, berantzako esan oso gatxa. Imaginau, berbuk, guk erderazik ezigen duzen, eta horrek berbuok euskeraz esati zen, eta ikesti zen oso gatxa, gatxa. Eta berak txartu, euskerreko hori duke, euskeraz jakin berbeten, eta asinaturi guztau ez euskarazko. Hori zemagarren urte izen zen? Hori, berak 6garren maile ibanin Markinen. Urtik, 1900. Hori zengo zen, 1900 da iro eta 14garren urti edo. Bai, holakon bat. Eta gero ja berritxun eskola barrixe ekiben? Bai, gero berritxun lortu zen, 8. maila arte ipintxi, ostabe, baina ja hor kamixuk etorri zin, handeren upe, lehenko modun batek ez dutzen emoten 8. maila arte eta etorri zin, handeren gaixa, leko gaixa bizen, banatuen bizine, gelak bizin, eta barrako egon zin, berritxun aguston izatatzen lekuen be, arabe jutezin asinatura batzuk emota, eta, baldatzen jun zen. Harik eta eskola barrixe, gaur egun dagoen eskola barrixe, inarte. Bai. Hau be, barriztatzen da. Hau be, txiki gatut, hau be, barrixe izango da gero, ez da be. Bai. Mari Luzeaz, lehen esan dute modun, ez daukete rekuerdo txarrik. Ordune badakit, ondo nabala pasauko, ze gu bez gau esan usaute errixen ibiltzen, eta beran joka ikusutxetan erdera zen bizan, ze arek zigorrazkoko esan. Lehen esan dutena, oinetako peitxoskun goxin, danoi begitxu. Hilaran parau, eta brilluaz, eukibane bolaera bat, lustriaz, eta brilluaz erumizin oinetakuk. Eta brillo zuena eukenai premisu almototzan. Eta zikinin eukenak diru gota hoiban. Batak bota itxeban, da besti jaso itxeban. Gero eskolako bati be, txukun erumizen plantxaute, eta euskeraz ezanen bier, euskeraz etxeban nahi be kastigu zen, diru. Euskeraz horra itxeban duen, en klase, no se habla, 1000 veces igual. Eukezan, olako zigorrazko. Bezuk zabaldu, eta liburuk ipini, eta entxe egon igual ordu erdi. Eta, zan gaiztu pixkat. Azieran gaiztu hau zan. Gero jun zen, gurasuko joako zan, protestan, atrebidu zinek, protestan, eta baina zan bera hori gaitxi bilurtzen. Baina, azkenako ja pixkat mantzotu zen bera be. Usau zen, errixen loitxe ban, etxe baten, azte buruten jutu zen, beran herrire eta gero igual aztelenin beran dut urte jakun, edo jakun agertzen. Da gu bakarrikote ginen, eta gero etorte zaren izate ban. Ahora levantar la mano el que ha hablado. Da, claro, eskola guztik egin gendun gu berba, beraz da huelak udanok erromerixan ibiltzen ginen.
Eta gero, zigorra pentsazkun, lesinioiko pixaua inbeste biderrez, edo. Da gero, berai lorak eta asko guztiako zen. Eta han zarrean hauen salita bat, eta berak lagune, beran nobixu edo zeta eman. Badator beran nobixu, ze saliti pintxe ban, doktore txukun dute. Lorakin, eta zarte hau txegen. Ze gero tortezan baten bat, eta han salitan bera hautzen. Eskolako atitxitxe eta bera hautzen salitan, hainbeste denporan, kontuko zaten. Beran kotxi be, eskolako neskak garbitze ben. Voluntariaz para limpiar mi kotxe zate ban. Eta normala, voluntariaz, beti batzuk izaten zin, baina gustora jute zin. Nire aiztibio jute zen, Marisabel kotxi garbitza, barrutik, kanpotik, txukun laga kotxi. Antza guzan denporan eskolako lanik izan duen eitzen. Eta berak ondo ikusten zaitxon gainera. Eta guzteteako zan esko, manualidadik eta bai zerbiletak eitxi punto kruzin, eta eskaiolia ze figurak eitxi, kuadrupe bai egurraz, eta gero pintxau, eta dibujuk, eta nire izkaten guztan dibujoik eta eitxei, baina asko dibujau, eta lehen izan dutena kuadruk, eta gero bebai, okurri du jakon recetario bat enbien du lebakotxak. Liburo bat, o kuaderno bat, dana errezetakin beteta. Batzuk, berak diktau itxosku zen, topau berak nun baitxin, diktau, guk apuntau, eta gero enbien duen, revista baten, topau, errezeta bat, bere arrazkixez, eta eskola erun. Bakotxak, nahi ban modukue. Eta gero, diktau hase, baina, klaro, horretako, revistak erosi bizin. Bakotxak diferenti erumi ban, gu lau edo bos ginen, gurin zen revistak erosten. Eta kompromiso nipintxe ban. Liburu perostezko zen urtero, liburuik edarrenak ikesteko. Pasta lodixaz, diro asko balixo benak. Dana, kategorizaku dana ona, gauza ona guztetan jakon. Gimnasio itxeko be, traji erosi bizan. Prakamotxak, nik izurixe, eta guk ezin erosi, ezin topau. Eta azkein berak ekarritan ontzako, eta guk berai ordaindu. Baina dana material ona. Eta... Igual baziali askok ezin... Askok, ume askotarek ordaintzeko eta sakrifizio ondiz izan, baina dana guki bigendun, berak zate balako. Eta olako gauzak etxeztun derrigortu danok. Eta, bueno, eta gero, astelenetan da loguria zetortezan. Eta, alako baten loguri zertze jakonin, etxe ban, ziliei bulti motzen da, bera paretai begire. Liburu bat hartu, irakurten balego lez, paretai begire, eta gu atzeko partien. Eta buru jauzte jakon, da jakitxe gendun lo hartze bala. Eta alako baten esate ban, no estoy durmiendo, ya os veo, ya os siento. Gu tranquil, ze bera, da, alako baten zatezkun, arratzalde erdixen. Salir al recreo, normalin arratzaldin izan duten recreoik, baina salir al recreo eta latezkun ordu erdi pasau edo arratzaldin, berak logurik itxabalako. Eta olako anekdotak, da gu guztura guri iztezkun arduraik. Tempori pasau ezkero eta egune pasau ezkero guri bardin. Eta gero, zartza ginen eskolan, bera ja loi ban, eta ja etxakutuk ordu etortezan, eta egun baten, txarto portago inolako berba ingendule, bera falta izen zan, eta berba ingendule eta zigorra izen zan, berak alde ban, eskolako atik itxeoskun, eta gu etxakun bari danok entxe. En klase no se habla, ase idazten egon gaunela urrengo egunera arte. Eta alde joan. Eta orduk aurrera, gu barru, eta gu, gaur izen ezkero zabaltze superzean ibentanit eskapa hau txesu bilgudanok, geldik, alako baten, guraso bat, arduretute etorri, ze pasetezan, umi falta etxin, berak apurtu, persiani altzau, kristela apurtu, eta atagaitxon kanpora. Danok, bestelan gabaintxe pasau bihendun. Hori behioskun. Bai. Zuk 14 urte arte ikasi zinen eskolan? Nik 14 urte arte ikasi zinen, baina azkenengoko 2 urtik, onak pasau nitxun, nik eta beste batzuk. Beraz, psikologia ikasten hasi zan. Eta emosku zen, igual 4-5 eskei,
folixo batzuk psikologiako apuntekin, eta berak ezaminak eukezan. Eta nahi ban, beste paper txiki batzuk mozkozen darazin txuletak. Han folixon, etorten zana, letra txukun-txukunaz, nahi izate ban, han paper txikisetan aurretik tatzetik guk idatzi, gauri, pentsantzen jakune garrantzitzuena, handik, bantxe txuletetan. Eta guk pasagoen duzen egunek eta egunek psikologiako txuletak etxen handeren joantzako. Eta bitxartin besti ikasten, zazpigarren mailan, ja neska eta mutileon ginen. Da zazpigarrena eta zortzigarrena, pasagoen etxun, egun asko, txuletak etxen, de psikologia. Da ondo, gustora. Eta gero bebai, berai guzteteako zan, Gabonetan, oporrak hartu orduko, ergaluke alkarri erosi, arbolan izaitxe ipini, eta gero, merixen ditzen gendun, uixe tostaute ipini, txokolati, lapikoka daten, txokolati jan, horre gauza guzteteako zan, eta gero arbolan izaitxe eguezan paketik, izena zeuezan, berantzako be asko gotezin, berak zotzan inoi etxina, berai, aluno batzuk itxotzen. Eta gero, arek hartu banan, eta ikusi zinan izena da, da zabaldu, eta olako jaixek itxite. Olako gauza guzteteako zen. Zuk, zenbat urte arte ikasi zen duen? Nik 14 urte arte ikasi naban. Gradua de eskolar emote ben orduan, 8. mailein ezkero, hoxe titulu hori atati zen derrigorrezko, eta atanaban gradua de eskolar, eta gero enaban pentsau geixaik ezten jarraitzaik. Orduan, eguezan aukerak, eskolatik urten da, nire aiztazarren bisek, bai anamarik, eta bai belenek, eskoli amaitxu, 8. mailie, grado eskolar ata, ja listo, eta biharren azizine kalbonin bisek. Eskolatik urten da segidun. Eta orduan hauen aukeri, biharra etxeko, beste batzuk. Ikesta jutezin, nahi banak karreri argi eukenak alde banak, baina, klaro, gu bezei ginen, eta gura zuan soldatia ze baseirok ikesi gendun 14 urte arte, eta gero aukeri honezko biharra etxeko, gaupe biharra etxin egin duen. Eta zuk zein zen? Ni, lehenengo gehatu nintzen etxin, amaitxu, eta etxin izan ez denporaz, justo neure handeren izan dako Mariluzek, jamadi juteko, bera falta izango zala iruaztin, eta bere lekune ia egongo nintzen maestra eitzen. Eta berak pinikotzela lana, biharra eskolakuei, eta ni bakarrik zaindu. Da isilik egon, eta gero zein txartu portetezan, bera izan. Eta, bueno, enotzan zen ez etzik, eta egon nintzen. Normala dan modun, berbadanak egin, danak altzauzen, eta enaban apuntau zein altzaut, zeinek berbai ban, eta zeinek aliaku idauz. Oseak, bueltau zen bera, eta izertxarrik ezan pasau, eta pasau zinarek egunek, eta listo. Eta gero, txinbe honitzen, bazarrexina itxeita mai laguntzen apurtxo bat, ze aiztagazten bisepe eskolan ebizen, eta gero, iluntzin lagundu pixkate deberik etxen, ja markinen ebizen ordun, eta pixkate lagundu deberik eta etxen, eskolakuk, laguntasun ondo tortzan beti. Da gero, arrain fabrikan ibili nintzen, eta gero hasi nintzen, umezainen, antzotegin, ume bisek, eta gero beti biherrin. Zeintzan etxinen bizan biherra? Etxin? Danetatik etxezan etxin. Zuek bosneska eta mutil bat zinen, orduan, igual ez zentzen egarriko, baina igual gehiago konturatu edo gero neskei emote jakuen biherren bat eta mutiei beste bat? Emonez, hartu itxen genduen, oseak, gu bosneska izen da, amaz, zei andrasko, bazeko luz gendun pentsau gizonezuke harrikuten bibenik eta ama izetazan kosinan eitxe bana, hauma be bizizan, hauma pe laguntza ban, kosinan, eta harriku itxen, eta andraskuo, etxeko biharra andraskuk, eta kanpokuk aitxek, eta nebik, eta kanpokuk baitokatezan hortun, solun, bedar kontun, bedar ziko sasoien, patatiataten, andraskuk kanpun bebardin itxen gendun, eta etxeko garbitxasun, eta etxeko gora bera guztitsi da errekaduk, andraskuk.
Baina ez holan ez hau eskuelako gurasuk, zuek hauen bizu eta zuek hori, oseak ikusi itxezan, asko ginela Andraskuk, eta alaintxek salakun, eta alaintxek. Eta ez tozkoen sekulo distinziorik izan inen neskak eta mutilek, eta ez. Bale, eta josten eta etxinera guztetzuen hori, eta arropa konponketak eta holako gauzak etxinik aztezin. Ikusi etxe genduen Amak etxe ban konponketak berantzako amantala bebera joste zitxun, eta prakabarrenak eta konpondu, eta arreglau, te botoi josi, te kremailerak aldatu, te derrigorreko gauzak ikusi txezen dune Amak etxen, eta ez tozkun sekulo zanik ezin bizu ezu epe, baina puntu etxe ban Amak, eta gero norberape, zerra ikusten dozun etxin, konturetu itxezaz, eta hasi itxezaz, premini ikustezunin. Bai. Eta, beti eskuntza zanako zentzuna eskolako eskuntzi eta hola. Etxime eziketa bat jasotzen da. Ez dakit egunerokotasunin arauak edo dokezuz ez natuteko kuartu jaso, gero agine garrutxor, paskerin eziketa mota bat da. Edo respetuki jenten nagusi xai, azkerin eziketa mota bat da hori. Zuk zerako eziketik jozula pentsate oso edo? Nik esango nauke, eziketi gurasuen euren portaeri, eurek alkarreaz ikusitxe, ona. Eurek alkarreaz, zeben ez da baidatzen gure aurrien sekulo zaparradak eta eurek ezin ibiltzen, gure gurasuk. Ordu, ikustezu ejemplarra. Oseak eurek bierra eta ordut egixe zaindu, eta arau batzuk binitxe balegoz lez, eta eretxi jarraitxu. Eurek eta geuk jateko orduen, bierra etxeko orduen, eta orduen, orden haue, bizitza orden haue. Bai, hori gelditze atzu, oso bizimodu orden haue esango nukenik. Bai, ejemplarra esango nuke, bai. Bai. Eta etxinuk itxean gurazuk denporaik eta transmisioen hori zeuei transmititzeko ez dakit ipuin, pasadizo, historia, abesti, elkarroan atzetzuen? Igual, egotezan udazken negurutz harto zuritzi. Eta hor denporan, bat zeginen haitxeta eta hauma eta gu beste zei, koadrili, afaldu aurrin edo afaldu hostien, azkaurrien danok, eta lehenengo errezaixu errezau, hori betiko izetezan amumak edo amak, eta gero kontu kontau, eta guke preguntak egin, eta kontetezku ezan, historiak, iguale haitxeke beran soldautzakuk, gerra denporako kontuek, zelan etxetik urten biherri zeben eta zeba zerrire junzin, olatza junzile, ganaudanak hartute, zelako jueri eiben, zelako torreri, zelan topau ben etxi, eta amak kontetezku zen, bazerri zen asko izen zin eurepe, eta zelan haitxebe gaztaik hilzan, eta amak zelan aurra eta zitsundanak, eta bizimoduetanak eiben bierra, gizonezuk Andraskuk, edo krisera, edo morro, edo etxin. Eta holako kontu kontetezko esan guri. Eta ez tozkuen esaten zuepe hori bizue, edo ez, porque ja euren historiak entzunde, euren bizimodu ikusitxe, plasmote gatzeatzu, pentsetezu holandala bizitzi, oseak, realidadi holandala. Inoiz gatu zineten eskola jonbarik etxin biherra guelako? Ez, gure sasoien guzuerti epien duen, ez gure haitxek eta amak ez tozkoen sekulo zan gelditxu gaur etxin, hause biherra etxeko. Aurretik eurik errementako zine etxen,
Edo hori, arratzalin etorri mesedez gaur harin, bedarziku batzeko edo bolako gauzak eitxeko. Eta gero, azte buruten, biharra begun, azte buruten lagundu eurei. Eta eurek, aitzek eta amak, eta euren zazoien, berandu hasi eskolan, batzuk igual 10 urte hasi zilezatu eskuen, eta igual 3 urte bilizin bakarrik eskolan. Eta etxin biharra guenin, etxeko biharrak egin lehenengo, eta giro txarra guenin, bordintxo eskola. Eta zerrik ez izen duen, eta gure osabak eta zaten dabe, erderaz izebez, erdaldunean dereinu maistri, da zi eta no, eta baina ikasi zen duen eskribitzen eta firmetan da hori da noite, bai, ez da izela, baina erakutsi oskuen hori, arreglau ginen hori ikesteko beste, eta sumarra eta restarra, horrepik ez igen zen, eta horretxek ikesi eta konforme. Eta legitzen be bai, eta horretxek ikesi gelditzu zinairek. Gure aurrekuk. Zuk 14 urtaz amaitxu zenun, gaur egun atzera enbiko bazunke, jarretxuk zenun ikasten. Ze ikasiko zenun ustela? Ze ikasiko nauk, Psikologia gustateat, baina ez dakit ze ikasiko nauk, edo andereño, administrazioa idazkari. Idazkari edo, paper kontu eta guzteteate, eta, ez dakit. Ukiko bazenke aukeri, ikasiko zenke? Bai, oin ez ozte motengo ikasten azteko, baina atzera lehenko sasora buelta eskero, nik pentseteote, klaro. Eingo nuke, nitzatek egatuko 14 urteaz, jarraitxuko nuke, arte ez dakit. Listo, mi haitxik, listo.